Kaixo, oraingo honetan ez dizuet ariketarik egingo, baizik eta teoria pixka bat. Liburuan ikusi dut datorrela irudi bat, hemen jarri detena, hau, baina ez du azaltzen zertarako jartzen duen, ez dakigu zer esan nahi duen guzti horrek, orduan, erabaki dut olako bideo bate egitea zuei erakusteko nondik ateratzen den dioptriosferikoaren oinarrizko ekuazioa. Oinarrizko ekuazio ateratzeko, hain zuzen ere, oinarritzen da irudi honetan, baina ez dute demostrazioa egin, orduan nik egingo dizuet. Lehendabiziko puntua litzateke azaltzea dioptrio bat zer den. Errefrakzio indize desberdineko bi ingurune banatzen dituen azalera da. Orduan, nik hemen irudikatu dut, informazio asko dago, baina irudi horretatik atera detena. Daukagu hemen ingurune bat, N2, bere errefrakzio indizea, eta hemen N bat. Eta hau litzateke berez, gainazala hau litzateke dioptrioa. Eta horregaitik deitzen da dioptriosferikoaren oinarrizko ekuazioa. Imaginatu, daukagu beti bezala ardatz optikoa, guzti hau, daukagu dioptrioaren erpina, edo zentro optikoa, O, ditu diot. Daukagu dioptrioaren erradioa, kasu honetan positibo da, otik eskubita dagoelako, eta kokatu dugu puntu bat, A objektu puntua kasu honetan, X distantziara, orduan, X hau litzateke objektu distantzia. Bere barruan negatiboa izango da, otik eskerraldera dagoelako. Orduan, bere irudian aurkitzeko, nolabait, bidaltzen dugu izpi bat, hola, dioptrioaren kontra jotzen du puntu honetan, eta errefrakzioan egiten genuen bezala beti, egin behar duguna da normala irudikatu. Normala esfera batean, edo gainazal esferiko batean, edo gainazal zirkular batean, normala den zuzena aurkitzeko, hau da perpendikularra, egin behar duguna da bere zentrotik gainazalera doan zuzen hori irudikatu. Zuzen hau da normala. Ondorioz, gure izpiak normalarekin osatzen duen angelua, I da hau. N2, N bat baino handiagoa baldin bada, hau da, abiadura txikiagoa beraz, orduan, izpiak egiten duena da normalera hurbildu. R angeluarekin, errefrakzio angelua, R litzateke. Orain arte ez dugu aipatu, baina I eta R hauek badaukate barruan ere ikur bat. Gero ikusiko dugu nola hartzen den hori, R izpi errefraktatuak horrela egingo du, eta punturin batean aurkituko du ardatz optikoa. Ondorioz, hemen A' litzateke haren irudia. Bestaldean. Eta X' izango litzateke irudi distantzia. X' barruan positiboa da, otik eskubitara dagoelako. Eta orain hasten gara dedukzioarekin, hau da nolabai ulertzea ze gertatzen den hor, eta ze puntu dauzkagun. Eta baita ere markatu dut hemen N puntua, dela nolabait izpia jotzen duen puntua, eta perpendikulara normala N puntutik pasatzen da, horregatik jarri diot N. Gogoratu, Snellen legea nola idazten da? Idazten da N bat bider sin I berdin N2 bider sin R. Orain arte ez dugu ezer aipatu, baina demostrazio guzti hauetan eta lege guzti hauetan suposatu behar dugu angeluak oso txikiak direla. Normalean 10 gradu baino txikiagoak. Gertatzen dena da gure irudietan handiago hartzen degula errezago ikusteko. Baina berez dira, angelu hauek dira oso txikiak. 10 gradu baino txikiagoa, alfa hau. Horregaitik, NO arko hau da arko bat, forma hau dauka, N puntu hori otik oso hurbil dagoenez, oso hurbil dago alfa hau oso txikia delako, ardezakegu NO zuzen bat balitz bezala. Hurbilketa bezala onargarria da
esatea NO arkua berez dela zuzen bat. Hartuko dugu orain NOA angelua. NOA angelua. NOA angelu honetan, bai, kalkulatzen baldin badegu, alfaren tangentea izango da NO zati distantzia hau. Bale? Guk distantzia horri isa deitu diogu, baina kontuan hartuta barruan negatiboa daukala, tangente hau positiboa denez, hemen NO zati minus isa. Bai? Horrela lortzen dugu isaren balio absolutua, minus isa. Eta, olako angelu txikietan gertatzen dena da, sinu alfa eta tangente alfa gutxi gora bera alfa direla. Eta hurbilketa hau oso ona da. Ez dago inongo arazorik. Orain, hartuko dugu NOR angelua. NOR. NOR angeluan definitzen dugu beta angelua. Hasiera batean, ez eta aipatu egia da, hemen markatzen ditugula alfa angelua dela hau, beta angelua dela normalak egiten duen ardatz optikoarekin, eta gamma dela izpi errefraktatuak egiten duen angelua ardatz optikoarekin, gamma. Baina, hemen markatuta daukazutenez, ondo doa. Bale, orduan, betaren tangentea izango da NO zati distantzia hau dela erradioa. Hurbildu dezakegu eta esan dezakegu tangente beta, gutxi gora bera, beta dela. Orain hartuko dugu beste angelua dela NOA'. NOA' angeluan daukagu gamma angelua. Kalkulatzen baldin badegu tangente gamma izango da NO zati distantzia hau OA' dela isa prima. Honekin, lortu deguna da jakitea alfa, beta eta gamaren adierazpenak beste modu honetan. Hori gordeko dugu, eta oraingoaz beste gauza batekin. Orain hartuko dugu ANR triangelu hau. Ados, triangelu batean badakigu angelu guztien batuketa dela 180 gradu. Fijatu zaitezte, hau dela I eta hau dela alfa, bale? Hemen dauzkagu. Orduan, esan dezakegu alfa gehi beta gehi angelu hau angelu hori zenbat izango da? Ba izango da 180 ken I. Eta orduan, alfa gehi beta gehi angelu txiki, angelu handi hori dela 180 ken I, izango dela berdin 180. Hemendik ondorioztatzen da I izango dela alfa gehi beta. Orain, begiratuko dugu C N A' triangelua. Vale? C edo R. Bai? Itu diot. R eta C berdina dira. Orduan, C N A' triangelu honetan, badauzkagu hainbat angelu, daukagu R, errefrakzio angelua, daukagu gamma dela hau, eta hemen erdikoa ez daukagu, baina nik uste ja ikusten ari zaretela dela, hemengoa izango da 180 beta. Orduan, lehen bezala aplikatzen dugu C edo R N A' triangeluan, bai? Angeluen batuketa dela 180. Hemen daukaguna da gamma, hemen daukaguna da R, eta hau da ez ezaguna, hau da 180 ken beta. Orduan, 180 ken beta gehi R gehi gamma izango da 180. Eta hortik, R angelua kanporatzen dugu izango da beta ken gamma. Guzti honekin egin deguna bidea prestatzea izan da, la mise en place. Toren jarriko gara ja benetan ordezkatzen dagokion lekuan. Eta hasiko gara honekin.
lehen aipatu dudan bezala, angeluak oso txikiak direnean, angeluaren sinua eta angeluaren balioa berdinak dira, bale? Hau, beraz, Snellen legea posible litzateke modu honetan idaztea. Snellen legea, hemen daukaguna, n bat sinu i berdin n bi sinu r, orain, aproksimazio on batekin posible daukagu idaztea modu honetan. N bat bider i berdin n bi bider r. Eta ordezkatuko ditugu i eta r-ren balioak n bat bider alfa gehi beta berdin n bi bider beta ken gamma. Estetik, hemen, kalkulatu ditugu alfa, beta eta gamma angeluen balioak direla n zati minus isa, n zati r eta n zati isa prima. Eta horiek ordezkatuko ditugu hemen gure adierazpen honetan. Ados? Ordezkatuta horrela gelditzen da. Orain ja ikusten ari zarete NO errepikatzen dela, orduan biderkagai komuna ateratzen dugu eta simplifikatu egiten dugu. NO eta NO. Eta ja ikusten ari gara nolabait ezagutzen dugun dioptrioaren oinarrizko ekuazioa. Ordenatzen baldin badegu nolabait politago jartzeko izango genuke minus n bat zati isa gehi n bat zati r berdin n bi zati r ken n bi zati isa prima. Hau beste modu batean adierazita litzateke n bi zati isa prima ken n bat zati isa berdin n bi ken n bat zati r. Berain zuzen ere bilatzen ari ginena. Bueno, orain prestatuko dizuet beste bideo bat erakusteko nola formula honetatik, hau da, dioptrio esferikoaren oinarrizko ekuaziotik posible da ateratzea ispilu esferikoena. Eta hau da dana, edozein zalantza baldin badaukazue, mesedez iruzkinetan utzi eta erantzungo dizuet. Beste bat arte.